Este proyecto ha sido un proyecto transdisciplinario. Eso quiere decir que no solo hemos trabajado este proyecto en una asignatura, sino en muchas otras. Ikerketa unitate honetan, gela bakoitzak gizarte heterotopiko bat sortu behar izan dau. Eta proiektu honen ideia nagusia izan da bizi eredu bidezkoagoak, iraunkorragoak eta solidarioagoak eraikitzea. Proiektu hau disiplinaz gandiko gaia izan da. Eta disiplinaz gandiko gaia ez dakizunentzat da ikasgai guztietan ikasi dugula edo egin dugula proiektu hau. Hauden hasi ginen egoera batetik ikusita gure lur planeta, eta egoera hori zen suntsituko zela momentu baten aldaketa klimatikoagatik eta beste ondorio batzuengatik. Horregaitik galdera bateri erantzun behar genion, eta galdera hori zen gizarte aldatu ahalko bagenuen zer eta nola egingo genuen, eta horreri erantzuteko proiektu hau egin dugu. Hasi baino lehen, jakin behar duzue izan garela ikasle profila, eta ikasle profila da adibidez solidarioa, ikerlaria eta abar. Guk behar izan fisiologikoetan agertzen zenez janaria edo jana izan behar dugula, makroetxaldeen ordez erabaki genuen etxalde batzuk egitea, baina txikiagoak eta egon beharrean animalien ustiaketa eta animaliek hainbeste sufritzea, guk ere janaria lortuko genuen, eta gainera animalien ikuspuntutik ez zuten hain txarto pasatuko. Gehien bat ikasi duguna da gure gizartea ez dela perfektua eta hobetu aldugula. Nire lan pertsonala da aldizkari feminista bat, eta sortu nahi izan neban kombinatu nahi nituelako feminismoa dela gai bat gustoko dudana asko, eta benetan ikasi aldo dela horri buruz. Eta sormena dela aldizkaria sortzearena eta idaztearena eta benetan nire iritzia emotea. Ni identifikatu neban arazoa zen gure gizartean eta bereziki gazteen artean dagoela dauzela galdera asko feminismoari buruz, delako gai bat oso berandu azaltzen dena. Uste dugulako ume txikiek ez dutela ulertuko, eta horregatik erabaki neban aldizkari hau egitea ume txikiek eta gazteek benetan barneratzeko txikitatik gai honek uste dudalako benetan direla garrantzitsuak, eta sortu neban benetan uste dudalako aldaketa hau behar dela, eta atera ditudan ondoriak uste dut direla benetan tabuak apurtu nahi ditudala ume txikien artean. Benetan honek gaiak barneratzea eta ume txiki eta gazteek ulertzea, eta horrela ondorengo belaunaldiak estea berdintasunean eta gai honek benetan barneratuta. Sortutako proiektua materialen erresistentzian eta arrisku elektrikoen prebentzioan datza, eta aukeratzeko zergatia izan da nerabeetan ez dagoelako informazio larregi honi buruz eta gure egunerokotasunean erabiltzen dugun gauza bat delako eta arrisku asko ekar ditzakelako. Nire kasuan, osasun publikoan dauden arazoi erreparatuta, ebakuntza baten aurretik dauden itxaron zerrenden kudeaketan pentsatu nuen, eta nire ustez osasun zerrenda horiek txarto antolatuta daude, eta horrek ez du bakarrik eragina gaixotasuna aurrera joan ahala eta larriago bihurtu baizik, eta ere baja laboralean dauden pertsonek azkenean ebakuntzaren bat atzeratzean edo baja hori luzatu egin behar da, eta itxaron zerrendan dagoen bitartean baja mantendu behar dira, beraz hori ere eragiten du arazo ekonomikoak Espainia mailan. Nire proiektua da jantoki bat berriztatzea. Nire kasuan aukeratu dut Laiagunea berriztatzea, batxilergokoendako jantoki erosoago bat egitea. Ikusi dalako gure benetako jantokia oso handia dela eta zarat asko dagoela, orduen lehenik eta behin gure neban egin hori aldatu, baina ikusi neban ez oso handia dela eta ez neukela denbora nahiko hori egin ahal izateko, aukeratu neban Laiagunea berriztatzea batxilergokoendako jantoki bat egiteko.
feels worse.